Beraz, bostinalak taldea hasi zen joanen urtean, Xapere Haude izeneko antzerki batekin, beraz, Amaiur Epegek idatzi zuena. Eta hor sortzi ginen, beraz, taula gainean, Amaiur, uste dut sortzi ginela? Bai. Amaiur ere taula gainean zen, eta aldiuntan, beraz, Koño Txuliaren zat, lau gira taula gainean, eta Amaiur ez da agertzen, beraz, ara. Eta hautatu ginuen, piskat autu bat zen, ere, astapenetik dena guk egitea, ez sobera kanpoko pertsona batzu edo salbu teknikariak soinuaren zat, eta horiek baliatza, baina gero guk egitea komunikazioa eta dena. Eta, bon, mezu bat izaiten alba da gure antzerkian guk denek partekatzen duguna da ausardiarena, beraz, ara, jende gaztea edo jende aurokorki ausartzea antzerki mundura edo beste mundu batzuetara edo, baina zinez ausartzen. Eta urtean iten dugu itzuli bat, normalki horotara bat ditugu zazpi data. Beraz, hau da beste desafio bat, bergira lotu oino berda sinetxe egiten dugunari zazpi aldiz, eta hilabete hainitzetan berda atxiki sineste hori eta motibapen hori. Beraz, hau zen beste desafio bat. Eta bestenez ere da ejoletan jazti konparatuz ez ditugu denek ber ejolak edo ber tonoan jandek bialis senak bat egiten du. Baina Kamilak ere egiten zuen pixkat pertsonai jingarri bat jaz eta aurten pertsonai seriosago bat eta nik alderantziz jaz nuen tono izigarri tragikoa eta aurten alu bat niz pitokiretan hain niz eta ara. Aurten lehen aldea da ere, beraz, egoaldean emaiten dugula, beraz, hori ere guretzat aski desafio handia da, euskalkiaren aldetik, deia euskalki ainitz nahasten baititu, iparraldekoak, eta beraz, bon, orain jakinen dugu, nola ulertua izan den eta na, baina guretzat egia desafio handi bat zela, beraz, hor Donostian eman dugu gaur, eta hori hartzunen ere emanen dugu, beraz, ara, beste desafio bat gehitu dauku gure abenturari.